Aurreko saioan aipatzen ari jo ginen, bizidun bakoitzak bere lekutxoa duela bioaniztasun, biodibertsitatean, ekosistemetan, bakoitzak bere lekutxoa du. Eta lekutxo batzuk besteak baino handiagoak dira, baina batzuetan pasatzen da baita ere, bizidun baten egoera edo baldintzak hobetzen baldin badira, oso onak baldin badira, bizidun horren populazioa asko handitu daiteke eta beste bizidun batzuei lekua kendu. Eta, hori da hain zuzen ere gurekin pasa dena eta pasatzen ari dena, gure askotan, munduko leku askotan gure bizi baldintzak oso onak direla eta populazioa handitu da. Eta ikusten dugu beste bizidun batzuei lekuak kentzen ari garela eta gure ingurunean badugula eragina. Beraz, hortaz arituko gara gaur. Beraz, esan bezala, gizakiok bagara bioaniztasunaren parte baita ere, baina, gure lekua geroz eta handiagoa da eta okupatzen dugun espazioa ere geroz eta handiagoa da. Eta datuen arabera, duela mende bat, gizakiok lurzoruaren 15% estaltzen genuen, giza jarduerekin, hiriekin, baliabideen ustiapenagatik. Eta azkeneko urteetan izan den bilakaerarekin, ozeanoaren 87% eraldatu dugu moduren batera, eta lurzoruaren 67%. Beraz ikusten dugu, urteak joan ahala, geroz eta espazio gehiago okupatzen dugula, eta gainera okupatzen ez badugu ere moduren batera eraldatu egiten dugula gure ingurunea. Ze kontuan izan behar dugu, kalkulatzen dela urtean 87 milioi pertsona gehiago bizi garela lurrean. Beraz, hazkuntza tasa handia da eta horrek noski lurzoru eskari handia suposatzen du eta baliabide eskari handia baita ere. Beraz, datuak ikusita, gizakion gain populazioaz hitz egiten da askotan, egia da kosta zela edo nazioartean prozesu hau onartzea eta agian gizaki asko edo gehiegi ginela ohartaraztea. Horrek dituen inplikazioengatik. Egia da beste moduak daudela hobetzeko, baliabideen eskaria hobetzeko eta kudeaketa hobetzeko, baliabideen kudeaketa hobetzeko, baina egia da baita ere giza populazioa handia dela, baliabide asko behar ditugula eta kostatzen nazioartean hori onartzea. Beraz, gain populazioa nola definitu daiteke edo, gain populazioa da pertsona kopurua, hau da, pertsona kopurua kontutan izan behar da, baina baita ere pertsona bakoitzak duen kontsumo eskaria edo, kontsumitzen duena. Beraz, hau gertatu daiteke, gain populazioa gertatu daiteke, bai inguruan, hau da, giza populazioagatik ingurunea asko eraldatzen baldin bada eta beste espezie batzuk kanporatzen badira ingurune horretatik, hor gain populazioa dagoela esaten da, beste aukera bat da baita ere, okupatzen dugun espazio horregatik baliabideak eta lurzorua eta inguruan duguna gehiegi ustiatzen dela, gain ustiatu egiten dela, eta beraz etorkizun batean gizaki gehiago bizitzea oztopatzen duela horrek, kasu horretan ere gain populazioa dagoela esaten da, eta noski bi horien batura ere izan daiteke eta hor arazoa
ariketa handiagoa izango litzateke gain populazioari dagokionez. Beraz, hemen hurrengo galdera izan daiteke, beraz, esan baldin badugu gain populazioa dela biztanle kopurua, baina baita ere biztanle bakoitzak kontsumitzen duena, gertatu daiteke biztanle kopurua murriztea, baina hala ere gain populazioa gertatzea, badirudi baietz. Badirudi munduko lurralde askotan gertatzen ari da gainera, biztanle kopurua berantz doala, baina biztanle kopurua jaisten den abiadura txikiagoa da kontsumismoa handitzea baino. Hau da, kontsumismoa gehiago handitzen da, biztanle kopurua jaisten dena baino. Eta horrek noski, gain populazioa balima da bien arteko gehiketa bat, azken finean, biztanle gutxiagorekin ere gain populazioa gertatu daiteke. Eta badirudi lurreko herrialde batzuetan ari dela gertatzen, bizi baldintzak hobetzearekin kontsumoa handitzen dela eta biztanle gutxiago dituzten arren gain populazio arazo berdinak edo gehiago dituztela. Eta munduan badaude eremu batzuk gain populazio arazo gehiago dituztenak, besteak baino, hauen adibide dira, asko jakingo duzuen bezala, Txina, gain populazio arazoak, garai batean gehiago, hain badirudi gutxiago, biztanleria hazkuntza tasa jaitsi dela, baina oraindik ere badituzte gain populazio arazoak, eta Indian, bereziki azken aldian asko hazi da Indiako populazioa, eta badituzte gain populazio arazoak. Hemen baita kontuan izan behar da, ez dela berdina gain populazioa edo populazio dentsitatea. Ze berez populazio dentsitatea handiena duten herrialdeak, askotan dira herrialde oso txikiak, adibidez Monako edo Singapur, herrialde oso txikiak dira, eta beraz hor dentsitate handia dago, biztanleria dentsitate handia, baina noski eremu hauetan jendea bizi bakarrik egiten da. Monako adibidez hiri bat da eta ez da ezer gehiago eta bertako baliabideak kanpotik ekartzen dira. Beraz, hor badago desberdintasun bat gain populazioa eta populazio dentsitatearen artean. Beraz, esan dudan bezala, kosta zen nazioartean onartzea gain populazioa arazo bat izan zitekeela, eta badirudi orain kontuan izaten dela kudeaketak egiteko garaian, bai gain populazioa bai izan daitekeela arazo bat. Eta gehien bat ze arazo ekartzen ditu ingurumenari dagokionez, gehien bat espazioa da. Lurra falta izatea, bai baliabidetarako, eraikuntzarako, ura lortzeko, elikagaiak ekoizteko, nekazaritzarako, lur falta izatea da gehien bat. Eta, hori, geroz eta pertsona gehiago izan gainera, lur gehiago behar da, bai bizitzeko, bai baliabideak ustiatzeko, eta hori da arazo gehiena, arazo handiena. Eta gero, ingurumenari baita asko eragiten dion arazo bat da fragmentazioa, aurreko saioan aipatu genuen bezala, ze errepideak eraikitzen, edo hiriak eraikitzen, edo dena dalako nekazael guneak sortzen baita ere, azkenean habitatak fragmentatu egiten dira, denak zatikatu egiten ditugu, eta balioa galtzen dute. Beraz, hauek badira sensibleagoak edo, adibidez klima aldaketari dagokionez, ez da berdina ekosistema handi eta oparo bat izatea edo zatikatutako ekosistema txikiak. Eta orduan esan dezakegu gain populazioak eragiten duen ingurumen maila mintzet, handienetako bat dela espazioa kentzen diogula,
naturari eta baita zatikatu o fragmentatu egiten dugula eta beraz zaurgarriagoa bihurtzen dela. Aipatu dugu nekazaritza. Nekazaritza da lur gehiena eskatzen duen giza jarduera, eta geroz eta gizaki gehiago elikatu behar direnez, geroz eta lur eskaria handiagoa izatea espero da. Beraz hor badugu erronka handi bat, ze nekazaritza mota erabiltzen dugun baita ere, hori beste saio batean landuko dugu, baina nekazaritzak lur eskari handia suposatzen du, eta gainpopulazioaren arazoari aurre egiteko benetan kontuan izateko gaia da, bai zenbat lur beharko dugun giza populazio handi bat elikatzeko, eta baita nola egin dezakegun ahalik eta lur gutxiago erabiliz jende gehiago elikatzeko. Ze badago kezka handia gaur egun, nazioarteko kezka handienetako bat da, nola elikatu hazi eta hazi ari den giza populazio bat. Estimatzen da 2050erako nekazaritza produktuak 50%-en handitu beharko direla, eta 2100erako bikoiztu edo hirukoiztu. Hau da, eskaria ikaragarria izango da, eta esan dudan bezala, espazio kontua da, eta baita nekazaritza sistemaren araberakoa izango da. Ea intentsiboa izango den nekazaritza, edo saiatuko garen modu jasangarriago batean elikagaiak lortzen, hainbeste pertsona elikatu ahal izateko. Eta nekazaritzan erabiliko dugun sistemak badu zeresan handia klima aldaketarekin. Nekazaritzak klima aldaketan eragin handia duelako, berotegi efektuko gasen isuri handiak datozelako nekazaritzatik, eta noski beraz nekazaritzatik eta beste hainbat adarretatik baita ere, gainpopulazioak klima aldaketan eragin handia du. Gainera hor, hartzen dira kontuan bi elementu edo, giza populazioa eta pertsonako barne produktu gordina. Lehen aipatu dugun bezala, bai zenbat gizaki dauden, bai zenbat bakoitzak dituen barne produktu gordina. Beraz, kontsumo maila altua, geroz eta kontsumo maila altuagoa izan, gainpopulazioa ere altuagoa izango da. Eta hemen, betiko eztabaida bat edo sartzen da, ea zer den eragin gehiena duena, ez? Asko garela edo gutxi batzuk asko kontsumitzen dugula. Hori da, betiko eztabaida hori, hau da, gehiegi aztarna handiegia uzten dugu, edo oin gehiagi gaude, ez? Edo bi gauza batera, hori esan bezala eztabaida handiko gaia dau, baina badirudi 2022an IPCCek egin zuen txosten bat, eta aztertu zuen egoera, eta ondorioen artean ikusi zuten 1970 eta 2000 urteen artean, gainpopulazioak eta barne produktu gordinak eragin antzekoa izan zutela. Hau da, kontsumoa eta gainpopulazioak bazutela eragin antzekoa klima aldaketan. Baina 2000 urtetik aurrera eragina handiagoa zen barne produktu gordinarena, gainpopulazioarena, baino. Hau da, kontsumoa
pertsona batzuk asko kontsumitzeak eragin handiagoa zuen pertsona asko egotea baino. Eta honek esan nahi du garatutako herrialdeek edo aberatsagoak diren herrialdeek gehiago kontsumitzen dutela eta gehiago kutsatzen dutela garapen bidean dauden herrialdeek baino. Batzuk bai, baina hor ere badago nahikoa eztabaida. Izan ere, badirudi adibidez Txina, Brasil edo Indiak haien kontsumoa asko handitu dutela azken urteetan, eta erdi mailako klaseak asko aberastu direla, diru gehiago dutela kontsumitzeko, eta beraz horrek ere noski kontsumismoa handitu du, eta baita klima aldaketa duen eragina ere handitu da. Beraz, ez da hainbeste zein herrialdek, noski herrialde batzuk gehiago kontsumitzen dute eta gehiago kutsatzen dute besteek baino, eta IPCek esan zuen gainera, hau ez dela, ez dela argudio bat, herrialde batzuk eskubide gehiago dutela kontsumitzeko besteek baino, zen noski hori ez da hala, eta denok dugu baliabide eta bizi baldintza onenak izateko eskubidea, baina herrialdeen arteko desberdintasun honetan, garatuta daudenak edo garapen bidean daudenak, ez da zehatza, ez da egokia ez da ere, eta badirudi garapen bidean dauden herrialde batzuk geroz eta baliabide gehiago dituztela, eta kontsumoa ere handitzen ari dela herrialde horietan, ez bakarrik aberatsetan. Eta aberastasunaz ari garela, duela hilabete gutxi batzuk argitaratu zen Nature aldizkarian ikerketa bat esaten zuena munduak ezin dituela aberatsak jasan. Bazen horrela bazuen izenburu neko ironikoa edo, baina esan bezala ikerketa serio bat zen, eta bertan atera zituzten ondorioen artean ikusi zuten munduko pertsonen 1% aberatsenak kontsumitu zuela urte batean 2 heren pobreenak kontsumitu zuen berdina. Beraz, esaten zutena da, jende gutxi batzuk, pertsona gutxi batzuk diru asko pilatzea, badaila jasangarritasunaren erabat aurka dagoen prozesu bat, eta pertsona gutxi batzuk diru asko pilatzeak azkenean pertsona horiek asko kontsumitzen dutela eta beste pertsona batzukin alderatuta askoz ere gehiago. Beraz, hor atera zuten ondorioetako bat izan zen, munduak ezin zituela dirudunak jasan. Eta, aipatzeko gauza bat da, azkenean, herri xumeari gauza asko leporatzen zaizkio, eta askotan, jartzen da responsabilidade handia, benetan baliabide gutxi dituzten pertsonengan. Eta beraz kontutan izateko gauza bat da, hau baita. Esan izan da baita ere askotan, egonkortasun ekonomikoak, herrialde bateko egonkortasun ekonomikoak edo eremu batekoak gainpopulazioa murrizten duela, hau da, geroz eta bizi baldintza hobeak izan, familiak txikiagoak direla, eta beraz, gainpopulazioari buelta emateko aukera ematen dutela. Eta hala da, badirudi bai gertatzen dela prozesu hori askotan,
baina badirudi baita ere nahiko prozesu motela dela. Eremu batean bizi baldintzak hobetzea eta gero bizi baldintza horiek hobeak direlako gain populazioa jaistea, ia mende bat edo gehiago behar da horretan. Eta, zalantza dago, ea hori izan daiteken irtenbide bat, kontuan izan da, klima aldaketak baduela larritasun puntu bat, ez esatearren larritasun handia, eta mende bateko edo gehiagoko prozesu bat agian ez da modu honena buelta ematen saiatzeko, noski bada aukera bat, baina prozesu motela da eta beraz larritasunari begira batzuk diote ez dela izango ondorio edo erantzunik egokiena. Beraz, badirudi biztanleria gutxitzea dela klima aldaketari aurre egiteko aukera onenetako bat, baina noski konplikatua, ez? Eta, pentsatzekoa da eta logikoa da pentsatzea biztanle asko dauden eremuetan klima aldaketari auspoa ematen baldin bazaio eta biodibertsitate galera handia gertatzen baldin badira eta ingurumena asko degradatzen baldin bada, biztanleria murrizten baldin bada, naturak izango duela arnasgune bat, arnasbide bat, eta hobetuko dela. Eta, bai da logikoa pentsatzea, eta badirudi Europan jada gertatzen ari den prozesu bat dela hori. Europan biztanleria murriztu da, adibidez, landa biztanleria 1960tik 20% jaitsi da, landa exodoaren eraginez, landa eremutan bizi den biztanleria murriztu da, eta horrek eragin du nekazaritza lurren 7,6 milioi hektarea libre edo gelditzea. Eta, ondorio landa despopulazioari begira, hori ere aipatuko dugu beste saio batean, bada arazo izan liteke landa despopulazioa, baina honek aukera irekitzen du baita ere, libre gelditu diren eremu horiek, populazioa jaitsi delako, libre gelditu diren eremu horiek, birnaturalizatzeko aukera sortzen zaigu, edo beste ekintza batzuk eremu babestuak sortzeko aukera, edo dena delakoa, baina natura berpizteko aukera ematen dute. Eta ikusten da, hori, Europaren adibidean, gain populazioa jaitsita, biztanleria jaitsita, naturari lekua ematen zaiola eta horrek aukera sortzen duela naturari indar pixka bat emateko. Eta gain populatuta dauden eremuetan natura babesteko, gehien bat egin dena izan da eremu babestuak sortu. Azken finean, erabat giza jarduerez erabat beteta dagoen eremu batean, nahi baldin baduzu natura zatitxo bat behintzat izan edo mantendu eta etorkizunerako hala izan dadila, babestu behar duzu eta horretarako daude eremu babestuak, izan daitezkeela parke naturalak, nazionalak, dena delakoak, hor badaude klasifikazio asko, baina gain populatutako eremuetan ere badaude naturari arnasa emateko irtenbideak eta horietako bat da eremu babestuak sortzea. Azkenean ekiditen duzulako ala jarraitzen baldin badu behintzat orain etorkizunean eremu horrek naturala izaten jarraituko duela eta giza jarduerak egiteko hori aparte utziko duzula eta ez duzula kontutan izango beste ekintza batzuk egiterako orduan.
Beraz, ondorio modura esan dezakegu hori, gain populazioak noski bai duela eragina ingurumenean, baita klima aldaketan ere, eta ez bakarrik gain populazioak, baita ere kontsumo maila altuek, baina ez da bat landu behar eta bestea ahaztu, biak dira arazoa, eta bueno, adituek diote biei garrantzi berdina edo antzekoa behintzat eman behar zaiela gain populazioaren arazoari aurre egiteko. Eta Europaren kasuan aipatu dugunez, badaude eremu batzuk populazioa murrizten ari direnak, gehien bat hirietara, jendea hirietara mugitu delako, baina baita geroz eta familia txikiagoak direlako, eta horrek jaitsi du biztanleria. Eta honek badu suposatzen du erronka sozial eta ekonomiko bat, baina aipatu dudan bezala baita ere ematen du aukera hustuta gelditu diren eremu horiek birnaturalizatzeko, parkeak sortzeko, turismo ekologikoa bultzatzeko, dena delakoa. Baina badira aukera bat, eremu horiek abandonatuta utzi beharrean, berriz ere leheneratzeko eta natura indartzeko. Beraz, gaurkoz horrela utziko dugu, urrengo saioan klima aldaketari buruz arituko gara baita ere, baina beste ikuspuntu batetik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.